Donc le thème qui a été choisi, vous êtes prêts à faire une minute de silence? C'est la gare de Quimperlé, toute neuve. Nere herritik atera eta bidaia izugarrian Quimperleraino iritsi eta ze sentimentu larria Bretoiz ez zegoen ezer bertantxe bandera urdin gorria Badut kezka bat itxaropen bat gerorako oinarria aurrengoan bretoiz egiten duten ongi etorria. Nere herritik atera eta hori zen neren galdera. Zer izango da eskubideen garaitza edo galeran beste herri bat ezagutzera nator ene arabera ta geltokian ikusi nahi dut bere nortasuna bera aurrengoan ezartzen duten Bretainiako bandera. Ene iritzia naizta osatu dudan ekintza harinez, gaurko egun hau preziatu dut, bihotz barrenetik zinez. Frantzia beti egongo baita, hor ulertu ezinez. Baina ekinean jarrai dezagun, onak garera jakinez. Hemen herri bat eraikitzen da, urrats txikiak eginez.